Antirrasista eta antifascista. Arrati antirrasista eta antifascista. Arrati antirrasista. Gaur, martxoak 21, arrasakeria eta xenofobiaren kontrako nazioarteko egunean, Igorreko kaleak hartu duguz. Arduratute gauzelako urten gara kalera. Arduratute arratien azken aste eta hileetan emon diren gertakariekaz. Honen aurrean, elkartasune adiarazi gure dautzegu, arrasakeria honen jomugan dauzen persona guztieri. Arduragabekeri ikaragarriera, kolektibo arrazializatuak jopuntuen ipini, erduntzat hartu eta instituzioan arpege garbitutea. Egoera honek erantzunek behar dauz. Arratiarrok seguro bizi gaitezen eta bildur eta gorroto gehau zabaldu ez daiten erabakiek hartu behar dire. Hauelan, Arratieko sare antirrasistak urrengoa helarazi gure dotze Arratieko herritar, elkarte eta instituzioi. Kaleratzeak, kontrol soziala eta jasarpen poliziala ez da atera bidea. Bildurren kulturea ez elikatutea danon ardurea da. Politika punitibistakaz amaitu behar dugu. Pobrezia eta segregazioa gaindituteko bitartekoak ipini behar dire. Herritar guztiontzako oinarrizko bizi baldintza duinek bermatute egon behar dire. Politika inklusibo eta ez baztertzaileak martxan ipintea lehentasunezkoa da. Kulturartekotasune bultzatu eta jarrera arrazistak gorroto delituek direla azpimarratu. Arratia inklusibo, antirrasista, feminista eta antifascista gure dugu. Eta bide horretan aurrera pausoak emoten segiduko dugu. Borroka hau ez da manifestazio honegaz amaituko. Argitzi gure dugu manifestu honetan aldarrikatuten duguzenak borrokatuten segidu behar eta ingo dugule. Arratia antirrasista eta antifascista izingo da, eta edozein erasoren aurrean erantzun bat emongo dugu. Gora arratia antirrasista! Gora!